Hemengo hau Ramon Paniagoa da. Unenun izan zinetenek agian oroituko duzue. Guk bai. Palacios del Arzobispon jaio zen. Baina altxasuarra da duela 60 urte. Zetaken lantaldea Iruñean dago, bilera batzuk izan ditugu, lan batzuk bukatu ditugu, eta falta zaigu grabaketa bat. Gaur berez juerga egitekoa ginen, baina grabaketa hori falta zaigu eta pentsatu dugu, erabaki dugu ja, biak batu behar ditugu. Ramon Momotxorroen movida guztietan dago sartuta eta dudarik gabe salseoa da bere pasioa. Atxaldeon, Ramon! Iruñetik zabiltza, oze? Behar dugu norbait oso salserua movida baterako. Adokat oparitxo bat zuretzat. Terminalera goaz. Venga, txerte. Lana bai, baina neurrian. Juerga egiten dakienak badaki, eta Paniagoak argi utzi digu hori. Eta de paso, sudadera berrien kanpaina ere egin digu.